Aitamari izena duen erreskaterako itsasontzia Mediterraneo proiektuaren baitan sortzen da 2015ean. Proiektu honen helburua Libiako uretara joatea da erreskate lanak egitera. Atzeratzen ari zaie itsasoratze data, baina prest dago behin baiezkoa edukita Mediterraneoko uretara abiatzeko. Mediterraneo proiektua sortzen da pixka bat 2015ko krisialdiaren ikusperatik. Hor bi talde sortu elkartu ziren Proemaiz andaluzak dira, eta gu Salvamento Marítimo Humanitario Gipuzkoarrak gea. Eta ikusita zegoen krisialdia erabaki izan zerbait egin behar zala. Orduan bi taldeak elkartu ginen, ikusita ze gaizki zegoen irtenbide bat aurkitu nahian, ez da. Lanean hasi ginen pixkanaka eta erabaki genuen elkarrekin proiektu bat aurkeztu, bai estamentu administratibo guzti eta abar, eta hor Mediterraneo proiektua sortzen da. Horrekin batera itsasuntzi baten bilakaeran hasten da baita ere minotarte horretan, alemanekin beraien itsasuntzian egin ziren lan desberdinak, ez da, eta bai iazta bai aurreko urtean migratzaile jasotze lan hori beraiekin egin zen, beraien itsasuntzian, eta ikusita nola bat zegoen modua danak elkarrekin pixka lan egitea, hau bultza egiten da, ez da, eta gaur arte behintzat horrela aurrera eraman dugu, eta gogoz, ateratzeko eta lan egiteko gogoz. Desegin behar zuten, batzera man hilabete batzuek desguazerako, eta abisatu ziguten itsasuntz hori prest egoela, gure gaur eguneko Aitamari. Eta animatu ginen erostera, horrek kriston aldaketa suposatzen zuen, zekan hau arrantza-untzi bat zen, arrantza-untziak ezaugarri espezifikoak dituzte, eta arrantza-untzi batetatik salbamentuko utzi batetara alde handia dago, ez da. Orduan proiektu tekniko bat egin behar izan zen, proiektu hori aurkeztu, onarpen bat txoin, eta hortan lanean hasi moldaketa horiek sortzeko. Moldaketak zeintzu dira, adibidez bodega guztik desagertu arazi dira, eta hor alde batean popako bodegatan adibidez sortu dira kamaroteak. Hor gela batzuk sortu dira, kazetarientzako lekua dago, maila eta abar, beti kazetariak doaz itsasuntzian, dena esplikatu behar da zer gertatzen da, eta oso garrantzizkoa da, ez da. Eta testiguk egon daitezen ere bai, oso importantea da. Eta bestalde proako bodega guztik garbitu eginda, eta hor jasotzen dira emakumeak eta umeak gehien bat beti babes gehiagoan ematen du daudela, sartzen dira bodega zan horretan eginda gelatxo bat oso polita, gaina marrazkin eta bar ikusiko dezu egeo, oso polita dago. Eta pixka bat egokitu, ez da. Horrez gain, itsasoan jasotzen ditugunean, etortzen dira herriak, azalata herria edukitzen dute, txisadala, kakadala, gasoila, itsasoko gatza, eta edukitzen dituzte azaleko erredurak, eta nahiko egoera txarrean iristen dira asko. Eta egindana izan da, sarreran dutxatxo batzuek jarri, dutxatu aldi daitezen pertsonak sentitu daitezen berriz ere, zagatik azkenean daramaten traila guztia nahiko egoera txarrean ekartzen dituzte, ez da. Dutxak, komunak, erosotasun bat eduki dezaten. Erizaintza bat sortu da, badago jendea oso gaizki etortzen dana, krisialdiekin etortzen dana, umeak, deshidratazio handia egoten da, orduan, pixka bat egokiera guzti horrek proiektu bat eskatzen zuen. Proiektu hori onartu zen, obretan hasi ginen, ikaragarrizko aldaketa eta lana egin zen, eta horrek nolapait behin dana eginezkeo egiten dena da, eskatu agiria onarpenarena, ez da. Kapitaniara eramaten da dokumentazio guzti hori, egiten dute pixka inspekzio minimo bat eta eskaera Madrilera proiektu hori kontrolatu dezaten. Teknikoa da, kontrol tekniko bada, baina hortik pasa behar. Eta horre atzerapen desente eduki dugu, zagatik sartzen da abuztuan hasieran proiektu Madrilen, eta pasatzen dira egunak, eta hilabete ez daukagu erantzunik, eta orduan hasten gara pixka Fomentora deitzen ze gertatzen da, eta esaten digute hasiera batean berez begiratuta dagoela proiektu hori, baina sinaduraren pendiente dagoela, eta horre asko atzeratu zen irteera, o behintzat printzipioz agiriak
behar ditugun agiriak proiektuaren onarpenekin, moldaketa guztien onarpenekin, onarpen tekniko horiekin. Ez da ohizkoa. Hau burokrazia da azkenean, erregistro moduko bat da. Orduan, guk aurkezten ditugunean erregistrotara dokumentuak, sinaduraren zain, erregistroak epe bat dauka. Kasu honetan, Fomentoko erregistroak 6 hilabeteko epea dauka, baiezkoa edo ezezkoa emateko. Hasiera batean bai da egia eskatu zizkigutela dokumentu gehiago, zerbait ez daukaten argi dokumentuak eskatzen dituzte eta guk bialtzen ditugu. Baina gero iristen da momentu bat, ez zala dokumentu horiengatik. Fomentok esaten du, oso arrasa, beraiek 6 hilabete dituztela erantzuteko eta denboran barne daudela. Eta egia da, denbora barne daude, baina arazoa ez da hori, arazoa da 6 hilabetekoa da epe maksimoa. Horrek ez du esan nahi ezin dela, ez da 20 egunetan egin, hilabetean, hilabete terdian edo 2 hilabetean. Guk uste dugu bazegoela lehenago egitea, eta ez hori bakarrikan, uste dugu premiazko zerbait edala, dagoen egoerarekin ez dago jokatzeko denbora. Jende hiltzen ari da, ez dakit konturatzen ari gehan, baina jende hiltzen ari da, eta gainea, jende hiltzen ari da gauza oso kurioso batekin, gu migratzaile izan geha. Eta nik beti berdina esaten dut, uste dut falta zaigula guri beraien azalean jartzea, nik zer egingo nuke. Itxasoratzeko ume txiki batekin edo haurdun nagoela, ze desesperatua egon behar dut hori egiteko. Eta igual, empatizatze hori falta da, ez dugu egiten, eta hori faltatu izan da orain arte, ez gara beraien lekuan jarri, ez dira beraien lekuan jartzen lehentasun bateko emateko oneri. Jende gehiek hiltzen ari da, eta gure ardura da. Gure ardura da ikusten ari gehalako. Ikusiko ez bagenu, dala pentsatzera pixkat nahi dutena ez ikustea, ikusiko ez bagenu oraindik ere, baina ikusten ari geha eta uzten ari geha jende egiten. Migratzaile kantitatea jatsi eginda, egia da, gainera, migratzaile kantitate handiena 2015ean izan zen, 2015ean jatsi da, baina proportzioan jende gehiago hiltzen ari da. Momentu honetan, neguan gaude, itsasoa oso gaizki dago. Eta horrek suposatzen du beraien egoera askoz ere okerragoa dela. Hildako gehiago daude, itsasoak bere martxa darama, hori ez da gelditzen. Eta, jakin dezakegu zer dan, itsasontzi txiki batean, egurrezko itsasontzi txiki batean, 20, 40, 30, 60, 100 pertsona, ikusi izan ditugu 200 pertsonakin bote intxaldoitakoak. Zer gertatzen da? Bat ere ona, zen zerbait. Egoera txarra espero dugu. Gertatzen ari da momentu honetan, entzungo zen duten Open Arsek migratzaileak zituzten itxasuntzian, permiso eman zieten lur hartzeko eta kezkatuak gaude zegatikan egin dutena izan da, behin lur hartu ezkeo ez diete berriro irteteko permisoa eman. Baina kezkagarriagoa dana guretzako da, normalki administraritzak beraien arteko lanak dituzte, permisoak beraien artean eskatze dituzte eta tratoak beraien artean egiten dituzte. Eta, Europar Batasunak tratado batzuek ditu, suposatzen da guzti honekin tratadoak dituela, nahiz eta lege ez dituzten sortu, baina bai tratadoak. Eta gertatzen ari dena momentu honetan, gobernuz kanpoko ardurapean utzi dute portu bat aurkitzea berriz ere irteteko, hau da. Permiso emango diete Bartzelonatik ateratzeko, non lortzen duten nunbaiten porturen batek permititzea gero migratzaileak uztea. Orduan, talde baten eskutan uztea tratu hori egitea, Espainiar gobernuaren ardura danean, Europarekin hitz egitea eta beraien ardura danean horreri irtenbide bat ematea, oso kezkagarria da guretzako, zergatikan azkenean pentsatzen dugu guk ere hor tarte hortan ibiliko gehala, ezta? Guri esango digute portu batekin tratuak egin behar ditugula adibidez Romarekin, Italiarekin. Zuek hitz egin Italiarekin eta Italiari berai permisoa eskatu, hori ez dago ondo. Hori Europar Batasunaren lana da eta hemen konkretuki Espainiar gobernuaren lana da. Espainiar gobernuak egin behar ditu tratuak Italiarekin behar bada Italiarekin, Europar Batasunarekin bere ikusiko dute nondikan jo behar duten, baina beraien lana da, ez da gurea. Eta horrek oso arduratua gaitu. Aitamar izan donostiar bat, eta hola motxean esatearren, historia polita zan zekan gizon hau batez ere marinela zan. Eta, marinelen lehenengotako norma da
itsasoan norbait hiltzen ikusten dezunean, jaso egin behar dela, ez dela hiltzen utzi behar. Eta gizon hau horrela hiltzan. Hiltzan, itsasotikan itotzen ari zan jendea jasotzen. Eta hori guretzako garrantzizkoa da, azken finean gure lana pixka bat hori da, ezta, hortarako sortu da. Eta Aita Mari izena jarri genion ore handiz eta gaina ilusio handiarekin pixkat bere lanari oroimen hori emanaz, ezta. Azkeneko inspekzio teknikoak egiten aritu zian, talantxa txiki horren agiri bat ez zegoen ondo edo kadukatuta edo berbegiratu behar da. Gaur datozte, begiratzera, intxatu zan atzo, utzi behar dira ordu batzuk, ikusi ondo dagoen eta abar, eta gaur bertan dokumentazio hori Pasaiako kapitaniara eramango dugu. Orduan, espero dugu bihar erantzun bat edukitzea. Pixka bat luzatzen ari da berriz ere, desesperazio txiki bat dago, baina bai da egia, espero dugula bihar baiezkoa, ezezkoa, ez dakigu zer gertatuko, berez agiri hori gabe ezin datera. Behin agiri hori edukita, kapitaniak ja ematen du okei osoa horrela esatearren eta permisoa ateratzeko edo ez ateratzeko. Baina ja agiriekin izan behar du eta idatziz esan behar digute, uzten diguten aterezen. Totalen 18 dira 6 erreskatatzaile, kapitaina, 2 teknikari, zubiko 2 teknikari, geomakinetako ofiziala eta beste uste direla, sukaldari bat, totalean hori 16-18 kide, erizaina medikua, bai, potentea, ekipoa potentea da. Eta gero, beste historia bat, ez? Guztionetarako, taldeak egiten dira, hemen 185 bolondresa da. 85 esaten dut, badaudelako bolondresak direnak, baina soldata bat jasotzutenak dira adibidez itsasuko kapitaina, eta gukean Maltan daukagu, Bialen, Txiosen barkatu. Daukagu erizaintza eta medikuntza talde bat, eta hor buruak demagun, mediku buruak eta jasotzute soldata bat, ezta. Beste guztik bolondresak dira, o bolondresak gara. Bolondresak gara, ni ez noa kanpora, nire lana lurrean da, baina hemen dagoen jende askoren lana itsasoan dela oporrak hartzen dituzte lan hori egiteko. Eta, karo, oporrak hartzen dituzu, itsasuntzia ez da ateratzen, oporrak bukatzen zaizkitzu, ez dituzu berriro hartu, eta hor kate bat sortzen da, denbora joaten ari zaiola jendeari. Eta penagarria da, zetekan benetan jendeak gogoa dauka gainera. Bai, dana gaude kriston gogoarekin.